Bueno, ba, ber lagunok, hemen geratu gara zuzenekoan, ea gaur gauean bertan igual dudan zuek ikusteko. Barkatu gertatu denagatik, ematen du ez dudala guztiz konpondu, ez dudala guztiz amaitu konpontzen ordenagailuaren movida. Temperaturaren movida arazo bat da, bale? Ez dakit oso ondo bez nola kontrolatu zurazki joan beharko naiz beste pasta termikoa jartzea prozesagailu alde batetik eta gero venga alde batetik eta gero beste alde batetik kriston patetikoa naiz benetan eta gero beste alde batetik ziurazki beste ventilagailu bat edo bi jartzera izango litzateke logikoena egin beharko nuena, baina en fin nik ez dut hori dela arazo dena, osea, claro. Haber lortzen dudan hau egitea oraingokoan, Rabute, me cago en Dio. Osea, zuri behi irazten ari, osea, neu naiz eta benetan, osea, akabo, osea, irazten dute oskuruak. Nire kasuan. ¡Venga, hombre! Ay, ama. Ay, ama. Benetan. De palo. O sea, no. Setz, ba. Erengo dugu bestera batera, bale? Hemendik. Vale. Vale, joder, kostatu zaiguna. No, uy. Hemendik. Setz, pesau. Bai. Si es hostil, la mátalo. Venga. Te carga tú, Artión. Torri. Gehiago nahi duzu? Bro jalakoa. Oh. Eta zer egin diot tiro? Proceso de determinación de objetivo completado. Ajá. Artyom, los misiles ya están en vuelo. Vale. Eta hau da faltasen guztia bukatzeko jokoa, me cago en la hostia. Si zen blokeatu eta 1 minuto beranduago. Cago en Diógenes. Bete ordua este misilak. Listo, amaitu dugu metro 2023 azkenean, jodo! Ordua este misila. PUM! Agur dena. Hor, ikusten zer gertatu, zer egin dugun. Noski baietz. Total. Un hombre sabio dijo una vez: eta hori? aquel que libre una guerra guiado por el amor hacia sus semejantes siempre derrotará a sus enemigos. Yo inicié mi guerra para proteger a mi familia y a mis amigos, para proteger el metro, mi hogar. Habíamos ganado. Nire galdera da. Sin embargo, aún hoy me pregunto, cuando incineramos a los oscuros eliminándonos de la faz de la tierra, ¿perdimos algo también? Nire galdera da, gero nola demonter geisten zara hortik.
Bueno, besterik gabe hau zen falta zena jokoa bukatzeko. Editatuko dut eta gero igoko dut lasaitasunez, beraz. Besterik gabe espero dut Metro 2013 guztok izatea, guztok izabaduzue, erosi. Gomendatzen dizuet pillo, Reduxa ere nahi baduzue, Reduxa aldatzen ditu gozatzu, baina ez dena. Baina no, gomendatzen dizuet guzti osoz. Eta saiatuko naiz Metro Last Laterako ordenagailua definitiboki konponduta izatea, beraz, besterik gabe espero dut hurrengokoan ikustea. Agur lagun!